Mi padre decía que no había nada de lo que no pudiera. Egunon, ongi etorri, denoi, hementxe gaude, berriz ere Donostia Zinemaldian, 72. edizioa hemendik dabil zuzendaria, Radio Televisión Espainolan oso harro gaude, berriz ere etorri garelako, gure zinemaren eredu honenekin. Gaur dakizuen bezala, Es el enemigo aurkezten ari gara Gilaren filma. Fabula optimista, antibelicista, Miguel Gilaren gaztaroari buruz, umorearen genio handietako bat, hainbat belaunaldi barreari eragintzion bere haurtzaroari buruz, gerrari buruz, baina gainera historia horietan bizipen oso gogorrak zeuden. Orain aurrerapen txiki bat ikusiko dugu. ¿No tenemos? Ez dugu aurrerapenik? Baina, tira, ez dugu filmaren trailerra, ez? Jose Pastor. Ez duzu mikrofonorik ere ez? Bueno, uste dut ez dugula trailerra. Baina, bueno, konfirma dezaket. Bueno, gaur gauera arte itxarroen beharko dugu ikusteko trailerra guk geuk egingo dugu hemen zuzenean. RTV-ko fikzio zuzendaria zergatik apustua honen alde, Gilaren alde, bueno, egun ondenoi, lehenik eta behin, Miguel Gila pertsonaia ikonikoena da kultura herrikoian, 20. mendean, baina gainera bera omentzea egokia zen Radio Televisión Espainolarentzat, zerbitzu publikoa baikara, baina gainera irudi honen erretratua, gerraren testuinguruan are interesgarriagoa ere ditzen zitzaigun. Errelato antibelicista da, kombinatu egiten duena, barreak eta negarrak etengabe, gainera gidoia oso ondidatzita zegoen, Alexis Morante zuzendaria, bere filman konfiantza osoa izan genuen, eta bi pekado original bezala, bi ekoizetxe izan ditugu eta berremeak ematen zizkigun. Ez baduzu ikusi, gaur gauean ikusi izango duzue. Eta filmaren balioa pantailan islatzen da. Eta gainera, Gilaren etxea izan dako Radio Televisión Espainola, pozik gaude hemen. Bideoaren unearen ondoren esan genezake norbait hilko du. Bueno, gurekin ditugu Alexis zuzendaria, Malena Gila, alaba, Jose Alba eta Sandra Tapia ekoizleak, bere protagonistak, Oscar Lasarte, Carlos Cueva, Natalia de Molina eta Salva Reina, eta gure lankidea Elena Sánchez, berak moderatuko du zati hau. Ahaleginduko gara ezagutzen hobeto film hau. Kaixo, egunon denoi, zorionak taldeari atzo ikusi nuen eta asko gustatu zitzaidan. Ikuspegi hori, historiara hurbiltzeko modu hori, eta lehenik eta behin Alexisi galdetu nahi diot Mariak hizketan ari zen, hau da, nor izan den Gila umorearen historian eta kulturan erreferente handia izan da, 20. mendeko umoreaz, nola lantzen da hain figura garrantzitsua? Gila bezalakoa. Eskerrik asko, galdera honengatik, erantzukizun handiarekin, beldurra hasieran, nik, aprobetxatu hemen Malena dagoela ere bai, alabaren laguntza izatea, funtsezko izan zen. Nik Kamaron egin nuenean familiaren laguntza izateak, izugarri laguntzen dizu. Beraiek ados balin bat zaude egiten duzunarekin askatasun gehiago duzu. Gero uste dut proiektua landu dugun bezala lantzea, hau da Gilaren, ezagutzen dugun Gilaren sorrera izatea interesgarriagoa zen, biopika egitea baino gehiago. Eta horrek lagundu zigun filma originalagoa egiten. Eta elementu horiek, ekoizleen konfiantza, lortu dugun taldea filma hau egiteko, eta Oscar Lasarte
aurkikuntza bat izango dela mundu guztiarentzat. Uste dut aurki genezakeen jilarik onena izan dela, horri esker filma izan da nik buruan nuen hasieratik eta hori arrakasta handia da gutxienez niretzat. Lehena uste dut egon zarela gidoian irakurketetan eta filmaketan ere egon zarela. Hau da, zeri buruz hitz egin duzue proiektu honekin hasi aurretik, horren interesgarria ematen zuen proiektua? Bai, bueno, Jose Albakin izan nuen lehen bilera, 2019an, eta nahiko, uzkur, jokatu dut beti nekielako sondo nola egingo zen, eta pixka bat ez esateko asmoarekin nindoan. Baina Joserekin elkartu nintzen eta mantzidan planteamendu horretan, esan nuen, aurrera, bai, konfiantza osoarekin, bidali zidaten lehen gidoiatik urrengo bertsioetara ere, bai, eta, bai, hori da. Nire aitaren prestakuntza, bere bizipenak eta bere lana. Eta benetan unkegarria da, ez dut ia hitzik ze emozioak gainezka egiten dit. Baina, bai, bilera asko izan ditugu, bideos konferentziak ere bai, eta, nolabaiteko susmoa baldin manuen desagertu egin zen. Beraz, aurrera goaz, baina filma gaur ikusiko duzu lehen aldiz hain zuzen ere. Bai, nik ez dut ezer ikusi, trailerra bakarrik. Beraz, harriak piztean Jokerra izango naiz. Bai, trailerra bakarrik ikusi dut eta, emozio hutsa izan da. Kleenexak eramango ditut bazpare. Alexisek esan du, filmaren aurkikuntza handienetako bat da Oskar Lasarte egiten duen lana. Zu gaztea zara, ezakit hasi zaren, zu etzera jilarekin hasi, baina referentea hor dago, pentsatzen dut bideo ugari ikusiko zenituela. Nolakoa izan da jilaren azalean sartzea? Gauza pixkat kuriosoa gertatzen. Zaindik 14 urteki nituenean imitatu egiten nuen, eta nire amak eta amonak esan zidaten, hau kendu ez egin, ez zaizuzun ateratzen. Eta, bai, egia esan, oso intensoa izan da, erantzukizun oso handia izan da, jilaren rola egitea, denok gogoan duguna referentea baita. Eta hasiera bertatik, 14 urtekin aurkitu nuenetik, nire bizitzaren erreferente izan da gauzak humorearekin hartzeko momentuan. Nire familian askotan egiten dugu, hau da, bizitzako tragedia guztiak humorez tratatzen baititugu nire familian. Eta Sandra ze zaila aurkitzea tonua, film honetan. Ze begibistan dago humoreak presente egon bartzuen. Baina badago zerbait oso emozionala, mina oinazea, gerrak oinazeak hartzen baitu. Baina interesgarria ere nola landu den. Eta zuek proiektu hau nola babestu duzuen. Hasieratik, Jose izan zen arima Miguelek merezi zuen filma bat. Beti ideia hori zegoen, ez? Ez film bat saltzea gerra zibilaren inguruan baizik eta ze absurdoa, zentzugabea den gerra horren garrantzitsua izan zen horbaiten begiradatik, Miguele begiradatik, hortzegoen erronka. Baina gidoia irakurtzen zuen jende orok, talde teknikokoak esaten ziguten, ziurren segura idatzitako gidorik onenetakoa zela, beraz, doinua hasieratik zegoen Alexisekin eta beraiek kolore hori eman zioten. Beraz, horrela egin genuen. Jose nola izan da ekoizpen mailan, 30ko hamarkada erakustea gerra zibila, ikusi duzun bezala, topikoetatik ateratzen da pixka bat, hau da, ze giro sortzen den gerran eta bar. Beraz, jilak gerra zibilean fronte askotan egona zen, baina ez hemen Euskadin. Eta
Erronka izan da hemen probatzea, eguraldiagatik, baina egia da Alexisek nahi zuela bilatzen ari ginen errealismo magiko hori, fabula, sekuentziaren bat, horrela egin genuen. Eta horretarako, guk ezagutzen genuen ingurun horretan, Sandrak eta nik, hemen filmatu ditugu film nahiko garrantzitsuak, hemen egitea, erronka bat zen, logistika eta ekoizpen aldetik, baina gainera filmaren soluzioa. Orain hitz egin dezagun pertsonaia ondoan daudenak, Salva, aurkeztu zure pertsonaia. Ze uste duzuk ez duzula film osoa ikusi, beraz oso berezia izango da. Zuk informazioa asko duzu, ez? Gustatzen zaiz, uste dut oso polita dela lehen aldiz ikustea. Publikoak ikusten duenean. Egia esan bai. Jadanik esan den bezala. Gidoia zoragarria da. Eta pertsonaiak oso ondo definituta daude. Guk spoiler handiegirik egin gabe. Miguelen pertsonaiari akonpainatu genuen Gerra Zibilean, tipo honek uzkurra zen, arazoak zituen, iragan ilun xamarra, baina azkenean amore ematen du, Miguelen humore zentzuan. Emakume bakarra zara, hor ikusten duguna frontean, gizon hauekin guztiekin batera. Batalioi bitxi hau, gudaroste bitxi hau, gidoia irakurri nuenean, bidaia sortu zitetan barruan, eta filmaren barruan ere barre egin nuen, negar egin nuen azkenean, irutu zitzaidan oso ondo zegoela kontatuta, duinduik dentzela Gilaren irudia, eta balio zuen ere azaltzeko, gaur egun ere ukitu egiten duten gaiak, eta gainera, Rosaren egitea, miliziano bat, irudi horrek liluratu ninduen, eta, milizianei buruzko filma bat egin berko litzateke, emakume ausartak ziren, frontean jarri ziren, etxetatik atera ziren, eta bere burua aldarkatu zuten, sinisten zuten gauzengan, eta gainera, Alexis lan egiteko erraztasuna, nahiko pertsonaia misteriotxoa baita, ez baitakigu oso ondo zergatik dagoen hor, nondi datorren, eta horrek ere askatasuna handia ematen zidan Rosa eraikitzeko. Hau da. Eta Alexisi esker, babestu ninduen, lagundu ninduen, eta oso baitatua sentitu nintzen, prozesu osoan zer. Eta ez da errezarkitzea horrelako zuzendariak, zugan konfiantza dutenak. Baita ere energia sortu zen gu guztion artean, niretzat eskerrak eman nahi dizkizuet, utzi didazuelako proiektu honetan kolaboratzen. Ze film honek izugarri hunkitzen nago, oso ederra da, eta desiatzen nago, gaur gauean ikusteko eta Victoria Eugenian gozatzeko, ikusteko jendeak nola hartzen duen, eta gainera Malenarekin bat egoteko. Oso berezia izango da, Carlos, zu Pedro zara Gilaren lagun mina, beti daniko laguna, benetako pertsonaia da, existitu zen, ala, itzegida zu Pedrori buruz. Jakin dugunez, Miguel Gilaren memorietan existitu zen pertsonaia izan zen, Gila gerrara berarekin joan zen, eta gidoian eragertzen da idealista da, ausarta, bipila, benetan sinesten du Errepublikaren kausa, eta komentzitu egiten du Miguel frontea joateko borroka egitera, sensazio batekin, bi egun iraungo duela gerrak, eta nik gidoia irakurri eta bihotza hautsi bizitzaidan, unkitu egin induen gidoiak, ze gaur egun dugun bizitzan pensatuta, enbeste gazte borrokara joan zirena pensatuz, aste bukaera bat izango zela, eta jakindan nola bukatu zen guztia, zenba jende hiltzen, zenba jende bukatu zuen lubakietan, eta errepide bazterretan, benetan barrua lerrarazten dit. Hau da, nola norbait joan zen ilusio guztiarekin ideia baten alde eta aurkitu zuen gerraren zentzugabekeria, izua, horrorea eta auzokoa hiltzen. Beraz, Pedro da erruduna, hau da, Miguelek horregatik bizi du gerra, baina harreman oso ederra da. Eta ni oso pozik nago film honetan parte hartu izana, doinuagatik Gilari egin zaion omenaldia, ezin da egon
humorerik gabe, baina gerraren tragedia gabe, fabula honekin. Oso pozik nago eta harro nago, Oskar Lasarte ere ikusi duelako lanean, pertsonaia zoragarria, antzezle bikaina da, espero du etorkizuna zoragarri izango duela lanak metaka etorko zaizkiola. Oskarrez maite minduta gaude denok egia esan. Bueno, nik egingo du bera ez balego bezala, berarekin egitea oso ederra da, oso pertsona ona da. Sandrarekin ikusi nuen filma Bartzelonan areto zoragarri batean, benetan izugarri unkitu ninduen egiten duen lana. Bueno, spoilerra ez dut egingo, gero bizun bat egiazu eta listo. Ez du spoilerra egin nahi, baina Gila presente dago filman, eta une oso ederra da, ez? Bai. Bueno, premia ere bazegoen bera hor egoteko. Bai, azkenean, barkatu, filmaketan denok miresmen handia genuen Miguel Gilaren ganako, denok, bueno, gure bizitzetan eragina izan baitu, eta esker honeko naiz betiko, deno indigan konfiantza izateagatik eta pustu egiteagatik berria den norbaiten alde. Batzuetan ez da erresa arriskatzea, horrela arriskatzea kastin zuzendariei ere, eskerrik asko hautatzeagatik Alexis, Jose Odil, Sandra, talde guztiari, ze familia handi baten antzekoa izan da, giro oso ederra, oso jatorra familian bakeunden bezala, hor zegoen umore ona eta xamurtasuna benetan magikoa zen. Eta nik uste dut hori filman helarazi egiten dela, transmititu egiten dela, eta ondo islatuta gelitu dela, oso pozik gaude. Eta Alexis, bueno, artxibategiko irudiak ere sartu dituzu, ez? Ba, dokumentala ere, bueno, egitea nire pasio ere bada, bai, artxibategia ere erabili dut. Baina uste dut beharrezkoa dela jakitea nortzen, benetan Miguel Gila. Ze hau ikusle guztientza da, eta egongo dira ikusleak ez dakitenak zein den. Funtzionatzen du abenturagi film gisa, tragedia bihurtzen da, lagun baten bilaketa murgiltzen da, baina badira benetako istorioa da. Eta benetan unkitu egiten zera jakiten dezunean umorearen ikonoak hori dena bizi izan zuela. Josek esan zuenean Malenarekin kontaktatu zuen nik enekien benetan gerran egondakoa zela. Eta gaizki fusilatu zituztela, lagun bat hil zutela, eta tragedia handiak bizi izan zuela. Hau da, gauza tragiko asko gertatu zitzaizkiola, eta itxaropenari horri heltzea, zoragarria iruditu zitzaian historia kontatzeko esan pentsatu nuen, fikzio bidez, fabula bidez kontatu behar da historio hau, baina azkenean Gila benetakoa da. Eta artxibategira joan ginen, bere kesel enemigo bere bakarrizketa ospetsuenarekin, eta gainera legenda bat esplikatu ze gertatu zen gerra horretan, eta zenbat sufritu ahal izan zuen Miguelek gerran. Bueno, hau ez da spoiler bat, esango dut edo ez dut esango. Bueno, iradoki zut, baina ez dut esango. Ikus dezatela, bai. Bueno, Malena, esan dezakegu hitzezit zure aitari umoreak bizitza salbatu ziola, bai noski. Eta horrela bizitzen erakutsi zidan, bizitzeko modua zen, hau da, eguneroko zailtasunei aurre egitea umorearen bidez. Gaur egun, oraindik ere gerrak badira, eta egoera nola dagoen ikusita, askotan gogoratzen naiz aitaz. Nola jarraituko zuen sortuz bere lana oraindik ere indarrean dago. Eta gainera bi Espainiak barrearazi zituen, deno barre egin dugu Miguel Gilarekin. Eta azkenik, ekoizleei, Jose eta Sandrari, ze garrantzitsua den Radio Televisión Española korrelako proiektu bat babestea eta zuekin batera bidaian joatea. Josek hasieran esan duen bezala, Gilaren irudia eta Televisión Española banan ezinak dira. Gila bere ibilbide guztia bizitza osoa Televisión Españolan pasatu zuen. Beraz, Radio Televisión Española egin du film hau. Gustu handiz,
ez da, bueno, Y no, lo tenían claro que ez argi zuten Radio Televisión Espainolan, prozesua komplikatua zela. Guk ere oso proiektu handi nahiak genuen eta lagundu egin ziguten argiago izan genezango nahi genuen proiektua. Beraz, lehenengoan ez, eta bigarrenean, bueno, txantxa egin dut aldaketak egin genituen eta orduan proiektuaren sorkuntza asko lagundu zigun Radio Televisión Espainola. Beti eskutik izan ditugu gurekin ondoan eta horrean froga da, horretarako funtsezkoa dela denok hemen filma ospatuz, Radio Televisioneko galan beraz oso pozik gaude. Oso helburu izan dugu ekoizpenean, lanean ibili gara buru belarri, baina lortu dugu. Eta eskero honeko izango gara beti Radio Televisión Espainolari. Sandra gaur beraz, estrenaldia, Bitero Eugenian 10:00 eta estrenuan noiz. Abenduaren 13:00. Bueno, kolapso bat Donostia Zinemaldian ondoren. Eta beti pentsatu dugu Gila ezagutzen dutenak eta ez dutenek ezagutzeko beraz egu berri aurreko data horiek, filmak zein bitartez, espero dezagun denboran asko irango duela, funtzionatuko duela, eta orain da lehen harria jartzean, gaur praktikatuko dugu lehen aldiz ikusleekin, gero bolak aurrera egin dezan. Abenduaren 13:00 beraz filmak seko gure lakunekin batera. Maria, zuei entzuten ari nintzela. Ari nintzen pensatzen, ze zaila den barrea eragitea, ze meritua duten. Pertsona horiek lortzen dutenak gu abstraitzea eta barre egitea. Ze askotan umore gilez hitz egiten da, garrantzi gutxiago balute bezala. Baina gu geu hasten baldin bagara pensatzen, batzutan txiste bat kontatu nahi dugunan, ze zaila den. Eta zenbat laguntzen dion gizarteari umoreak, hau da bakar daudenetan, edo arazoak daudenean, batean haize freskoa iristen da, eta gauzak beste modua batera ikusten laguntzen digu. Eta horrek balioan jarriko du film honek. Malena, zure emozio begietxoak ikusten dizkizu, tunkituta zaude. Ezakit galderariko te duzuen. Por allí? Hola, buenas. Yo... Kaixo, filma ikusi gabe, galdetzen dut, noski. Gilaren bizitzak onirikoa ere bada. Hau da, norbait fusilatzera joatea eta ez lortzea, ematen du amesgaiztoa, ez dakit filma baloratu egiten den hori erretratzean zentzu gabekeria horrek, trauma horrek markatu egiten du. Eta hor sortzen da, irudia bera sortzen da, eta ez dakit hori erabili duzuen filman. Zuk esaten duzun eszena hori, filman ateratzen da, eragin handiena, inpaktu handiena duenetakoa da. Ni filma egiteko, doinu horretan oinarritu naiz jadanik aipatu dugu, fabula, onirikoa. Hau da, nik Gilaren memorietan oinarritu da, kontatzen ditu gauzak gertatu ziren bezala. Eta nik horri eutsi diot eta hori bultzatu dut askoz ere fabula handiagoa izan zedin, eta hori da filmaren doinua berak eman ditazke batean. Hor dago Gilaren handitasuna. Kontatu egiten dizu gerraren tragedia guztia, bere biografia ere bai, gomendatzen dizuet irakur dezazue pelikula ikusteaz gainera. Dena kontatzen du Gilak modu batean zeinan irribarre batekin kontatzen dizkizu gauza tragikoenak eta lixeritzen saila da, besteak beste fusilamenduak, beraz bisualki horri heldu genion eta filmak fabula ematen du onirikoa. Hau da, Euskadiko baso berdeak, musika, soinu diseinua, askoz ere fabula, kutsu handiagoa duena, eta horrek egiten du filma bereziagoa izan dadin. Eta gero doinuaren kompleksutasuna lehen esan du Helenak. Antzezleak, esaten dute, ez du bakarrik batek lortu, baizik eta denek lortu dute doinu hori. Denak kutsatu ziren eta film honek duen doinua, bakarra da, baina berezia. Baina ez nigantik, baizik eta Gilagatik bakarra delako.
Lehenik eta behin ikusi ez duzuen hoi, lasai egon, film zoragarria da. Zorionak hain zuzen ere Alexisi, hau da, nik zalantza banuen. Nik beti pentsatu izan dut, sensazioa dut Miguel Gila adineko gizon bat zela, ateratzen zela pantailara gauza kontatzera, eta pentsatzen nuen, nondik atera da gizon hau, beraz, ikuspegia, Gila gaztea ikustea, hori da eman zitekeen ikuspegirik onena, zorionak. Ez daki planteamendu hori norbaitena den, baina nondik atera zen planteamendu hori. Uste dut onena dela. Gizon zahar bat ikusi duen belaunaldi batentzat, gauza zentzugabeak kontatzen zituen gizona. Eta zorionak denoi, oskarri batez ere, ze bapatean hori ikusten duzu. Eta hau hilana. Eta esan hori. Eta nondik ateratzen da ikuspegi hori uste dut onena dela. Egin ziteken onena. Eskerrik asko. Nik orain hitza emango diot Joseri, baina Josek eta ni eta Albak eta ni beste film bat egin da genuen El Universo de Oliver izenekoa. Baita ere onirikoa eta fabulakutsua duena. Eta ez dakit bukatzen ari ginela. Bai. Josek deitu zidan behin. Eta jadena Malenarekin hitz egin da zuen. Hau da, Josek liburua irakurtzen. Hau da, bizkorri ditu zidan eta santzidan, ideia badut, Malenarekin hitz egin dut eta uste dut Gilaren bizitza egin dezakegula gerran. Hau da, iraganean. Eta hortik aurrera proiektua sortu zen. Berak sortu zuen. Dena oso organikoa izan zen. Nik Blacky Booksen liburua irakurri nuen, Blacky Bookek atera zuen liburua, zoragarria, argitalpen zoragarria binetekin, bakarrezketekin, eta irakurri ala, burura torri zitzaidan, ez dakit, etengabe, guk Gernika egin genuen ere hemen, beraz obsesio hori dut, Gerra Zibilareko filmak egitearekin. Baina Gilaren historia etorri zitzaidan gogora. Eta sinopsi bizkor bat idatzi, eta agentari bidali nion, eta harritu ninduen esateak, egia esan, hori egiten ari nintzela, pentsatu nuen Gilak, zeratik ez du inork film bat egin gizon honen inguruan. Eta gero jakin nuen, etzegoela irekia dozera gauza egiteko, beraz, inusionatu ginen bitan egiteko. Eta jadanik itxi genuenean, Alexis deitu nion egun batean, eta esan nion, aizu, filma hau egin gedugu, bikaina, eta beste bat egin dezakegu elkarrekin. Eta izugarri gustatu zitzaion gaia. Eta gero, gure Angel Duran bere bazkideari deitu nion, pertsona, asko maite dudan pertsona, Arkadiakoa, dena oso natural, oso berehala genuen, eta denak maite minduz bukatu genuen, hau egiteko. ¿Algo más? ¿No? Bueno, pues un aplauso. Bueno, ez badago galdera gehiagorik, txalo bat denontzat. Y esta noche... Eta gaur gauean, alduzuenak, ez galdu, es el enemigo, eren estreinaldia Gilarena gaur gauean gozatuko dugu eta gogoratuko ditugu une atsegin mordoa azken batean zinema eta RTVek ere balio dute balioan jartzeko eta historia kontatzeko beste ikuspegi batetik. Nahi duzuena, noski. Zuk nahi duzuena, Jose Pastor. Eskerrik asko. ¿Qué tú quieres? Bueno.